1954an, Elvis Presleyk lehen grabazioak egiten zituen urtean bertan, 20. mendeko musikaren ikono bat jaio zen. Fender Stratocaster, gitarra elektrikoa. Hirurogei urte pasatu dira, eta oraindik ere jarraitzen du izaten gitarra elektrikoaren eredu bat. Jimi Hendrix, Mark Knopfler, Eric Clapton eta beste maisu handi askok jo dute estratoa. Eta eredu eta ikono bat izateaz gain, teknologiaren diseinu iraunkorra eta arrakastatsua izan da. Claro, gitarra da pixkat kit bat bezala montatzeko, simplea bere komplikazioekin noski, ze baka... Eta, bueno, behitu, osea, azken zuk hemen jotzen egin zela, eskua sartzeko, primeran. Beste gitarrekin hemen ibiltzeko hortikan iaia hola egin berri zenun, ez? Garaiko hortako gitarrekin. Eta honekin, oso ondo sartzen zea, bai bekaletik eta bai gorikaletik. Azkeneko notarte. Ez da gara zoik. Noski, hiru pastillak. Hau, ba, baita soinua oso ezberdinak ate, ez? Oso... Honek asko soinu potxokua daka, honek soinu brillanteagoa, tartekua, eta inkluso bien kombinazioa posible dain. Eta gero, bueno, genialidade bat izan zena da zubi flotantia edo montatu zuna. Eta honek, zer egiten du, ba, palankakin, azkenin, hoena da itzia, ez? Liberatu posible da, eta inkluso... Genialtasunaren atzean, Leo Fender zegoen, Kaliforniako gitarragile bat. Ark diseinatu zuen Stratocasterra, eta produkzio merkea egiteko modua asmatu zuen. Gitarra jotzaileak harritzeari utzi gabe. Inkluso ontzan garaiko kagada bat, jendeak uste duena genialidade bat dela, baina bai intzutela mastile nube, badago ez. Azkenin hemen olako ez zeon hain boro bilduta, eta igual puntia hola gehiago zakan erdikaldian, ez, hola txak. Eta hoi jende asko esan zuen, jo, bida Leo Fenderen genialidade bat, eta hola. Jo, berez ez, zan hor ikastena izan tipu baten, bueno, hartu berriko tipu baten kagada bat izan zen. Eta holako laro imazti lin zituen, eta enpresan esan zuten, hola, ze, zingo du imazti dauekin, ez, eta hartu zen, da, bon, jarriko ditugu, eta nola, atornillatuak dauden, esan zuten, jendeak ejatzen bada, aldatuko ditugu. Eman gehi jo berria eta kitxo. Eta ez zun bakarrik kolatu, sino inkluso jende asko egin gustatu dintzion. Oso gitarra aproposa da rock and roll edozein estilo jotzeko. Vale? Orduan, nire ustez bi karakteristika dira. Gitarra honek dituenak diela. Izugarrizko musika estilo asko jotzeko aukera izatea, eta baita gainea oso, niretzat oso naturala da. Ateratzen da soinua, ez dakit zerbait dago amplifikadoretik ez zuten zunean soinua. Azkenean, sokan soinua oso naturala entzuten da, ez dakit egurran soinua zerbait dago hor, bale, oso naturala egiten nire egiten zaidan. Hala ere, Gorka Urrak berak esaten duen bezala, ez dako gitarra perfekturik. Ikusi ditut hauen faioak. Adibidez, bere garaian, bueno, zubi hau da tradizionala antzekua baino ez da berdina. Eta tradizionalak zezakan, ba, hola pixka duratzen zenunen, oso ondo zihun. Bino gara, egiten bat zenun hau, akabo. Ja, desafinatua, ja, ez asko, eta bueno, baitu olako detaile batzuk, eta, bueno, nik adioz nire gitarratan, hau gitarratako bat da, eta saiatu nazoi konpontzen. Truko batzukin, edo detaile batzukin, ez dituenak esango, ez dela kopiatu ikon dute. Bino, bueno, nire kasuan, ba, mantendu indut soinu tradizionala, bino, faiuak kenduta, esan dezagun. Gorkak artisau lan hori guztia hemen egiten du.
Oiartzunen duen tailerrean. Prozesua egurro ol pare batekin hasten da, altzakoa askotan, eta instrumentu sofistikatu batekin bukatu. Oien botatzen hemen. Bat, botatzen gero. Buelta eman da. Eta... Oixe, markatu, alineatu. Maita hori da. Oixe. Agur berdina, hau da bigarren generazio kuastrakoa da. Eskuan pasa ditzen zaiona. Eta hau da Fenderen genialidade bat. Ze karo, ze intzun baita? Elektronika... kanpotik almuntatzen zuen. Eta, karo, hoi, pertsen batekin dezake, hola, hartu eta benga. Elektronika guztia montatu aparte, eta gero bakarrik dago, hombre, ez da bakarrik hoi, bino, hartu, hemen jaka sartu, bi kable soldatu, eta presentatu. Tak, presentatu, markatu, hau da, hemen goia, sartuko dut hemen, tak, ez da sartu dut hau, eta hoi, diapasoia, esatuko dugu eta moztu. Dio, urrengoa pasatzen dira, urrengoa moztu. Ja, da, nintu parte izkide eta... Oan, buelta ez taldea. Bueltak eta bueltak ematen dira. Endako ya bukatuta, preste... Bueno, nire sartzeko da, ez dugu. Beak leo fenderek, jago, oso... Bueno, eta hemen dago emaitza. Estrato politia eta, bueno, tradizionala. Hau da bai dala lehenengoa bezala indako eskuz eta dena. Eta baina joku zehozer, ez? Jo, bai? Ja, ba. Plus bat? Bai. Bota.